Kaixo, gaurko ipuina Joanes eta Violetaren bihotza. Miren agur, mea berena. Joanesek jostailu asko zeuzkan. Zeukan bizikleta bat, zeukan patinete bat, zeuzkan kanika, zeukan partxixa, zeuzkan kromuak, zeuzkan kartoizko zaldi bat, kartoizko ipuinak, liburuak, danetik. Baita zuek asko ibiltzen dituzuen makina horietakoak ere, bai, danetik zeukan Joanesek. Mordua jostailua. Baina bazan bat, jostailu guztian artean, gehien gustatzen zitzaiona. Eta hori izan, Violeta. Violeta trapuzko panpina bat zan. Eta zeuzkan begiak berde-berdiak. Atxikian baratzeko pikonduan pikuen modukoak. Eta zeuzkan bitxirik orda hori-hori. Atxikian baserriko limoi onduaren limoien modukoak. Eta zeukan soineko bat. Gorri-gorria. Atxikian baserriko gerezi onduan gerezien modukoak. Oso politia eta ederra zan Violeta. Eta gainera, bazeukan beste gauza bat Violetak eta zan, hemen Txilbor inguruan, botoitxo bat aizue. Eta Joanesek botoi hori behin sakatzezunean, kantuan hasten zan, Violeta. Do, re, mi, hankalker monami, fa, sol, la, zuzon du zaiola, si, si, do, maldurnezta sendo, rapatapatapatam. Sol, la, si, berriz ere hasi, la, sol, fa, hortxataren txufa, fa, mi, re, eguzkiak erre, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sol, do. Eta Violeta kantuan hasten zanean, Joanesek hartzezun bere txirula egurrezkoa ura ere asko gustatzen zitzaion eta haste zan Violetarekin batera txirula jotzen. Haiek hasten zianen kantuan eta txirula jotzen hasten zianean, han derrepente nun datorren aitzat haste zan dantzan. Eta han nun datorren derrepente ama eta ura ere hasten zan dantzan. Eta parria gora eta parria bera algaraka. Bueno, primeran pasatzen zuten etxe hartan. Kantuan eta dantzan eta parrez lertu arte. Eta nahiko eite zebenean, ja neka inda, potx inda. Orduan, Joanesek zera Violeta hartu bere onduan, goxo-goxo, eta oian sartzen zan. Eta haren eta alkarren bihotzak entzunaz, taup, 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 eta ari lazpantxoak eginez, lokartzen zan Joanes egunero. Behin batian ordia, aitz eta ama sukaldian, arraskan eta etxeko lanak iten aizian baten, zehose arrarua. Isiltasuna. Etzan ez erreitzen Joanesen etxian, eta hori oso arrarua zan. Oso arrarua. Eta holaxe, aitz eta ama sukaldetik ertzen eta Joanesen gelara juntzian, ia ze gertatzete zen. Antzagoan Joanes, iskina batean, mantalian zerbait zeukala. Zerbait hori zer eta Violeta, baina Violetak etzirudien Violeta. Begi bat falta zitzaion, txirikordak deseginda zeuzkan, eta soinekoa motx, aiene, baina zer gertatu daba? Badakizu ezer. Aitzia begi laburrak miopiak, ez du ondo ikusten, eta sartu etzun Violeta baineran Joanes zalakoan, eta urak hartu aizue. Katxila, ezke gure aitziak begi laburra izan eta, baina ez ditu sekula jartzen ordiazeak, betaurrekoak hautsez betetzen zaizkiola eta begira, katxiz, sartu du Violeta, baineran eta oin dana ondatuta. Eta ze ingo dugu oin, hau konpontzeko? Ze egin dezakegu hau konpontzeko, ez da hasiria pentsatzen? Eta derrepente, ama, tak, sukaldera. Eta sukaldetik kola ekarrizun. Eta piun,
sartu izan begia. Violetak bi begia. Eta honkuntzan eta korrika baita ere, komunera. Eta ekarrizun horrazia. Eta horraziakin horraztu lehenengo hilia. Eta gero, txiki. Bitxirikordak, inda. Eta aitita, hasi izan, soinekoa tiraka luzatzot ezan. Baina ezin. Baina bueno, hori gutxienekoa zan. Hartu zuen Joanesek berriz ere, zea, Violeta eta bildur pixkatekin eman zion botoiari. Baina Violetak kantatzen ez. Joanes triste garri zan, oso triste. Hartu zuen Violeta eta esan zien aitzai eta amai lagatzeko bera bakarrik. Hala nahi izatezun. Zerbaitek kezkatzen zunean edo triste zegoanean bakarrik egote gustatzen zitzaion. Eta bere gelara juntzan, Violetarekin. Baina bitartean garitu zen ama zer egin pentsatzen berriro. Eta aitza ere zer egin pentsatzen berriro. Aizue, baina aitita ez. Aitita derrepente korrika juntzan auskalo nora ez dakigu. Eta handikan pixkatera, minutu pare batera edo, han berriz nun agertzen dan, amama atzetik dakarrela, eta zerbait eskuan dakarrela zapi baten bilduta. Begira, famili, hemen dakart, Violetarentzako bihotz berria, pila bat da, baina bai ez balio Violetak berriz ere kantatzeko. Eta amamak esan zuen, hoixe baietz, nire irratiaren pila da, eta nire irratiak hitz egiteko balio baldin badu, balioko du, ezta? Joanesek kantatzeko, Violetak kantatzeko, ezta? Eta holaxe ba, eman zioten, eta Joanes dana emozionatuta, bildur pixkatekin, hori bai, hartu zuen poliki, kontuz, tentuz, pila, eta sartu zion poliki, zeri Violetari, amentxen tripa inguruan. Eta sakatu zion, botoiari. Gaur goizean, oskarbi izango da, baina arratsalderako euria egin lezake. Do, re, mi, hankaker mona mi, fa, sol, la, zuzondu zaiola, si, do, marduleta sendo, japarrapapapapam. Sol, la, si, berriz ere hasi, la, sol, fa, hortxataren txufa, fa, mi, re, eguzkiak erre, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sol, do. Eta Joanesek ikusita Violetak pixka diferente egia esan, baina kantatzen segitzezula, han hartu zuen berriz ere bere txirula, eta hasi zan Violetarekin batera jotzen. Eta haiekin batera ba, noski, nola ez, aitza dantzan, ama dantzan, danak dantzan, eta parrez algaraka, uepa! Bueno, danak ez, aitzitza ez, aitzitza jostorratza eta arixa hartu, eta soineko berri bat josten ari zan, Violetarentzako luze-luzia eta zabal-zabala, bada espadare. Eta hori alabazan eta ez bazan, sardadilak alabazan eta irten dadila oingontan zuen etxeetan. Ondo izan txikiz? Aio!